Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan ELA sindikatutik Imanol Pascual etorriko da gure platora. Eta ondoren Txantrea auzo ekimeneko Virginia Albira ere etorriko da gurera. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1875ko azaroaren 26ean, Aliceren abenturak lurralde miresgarrian Lewis Carrollen liburua argitaratu zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1938an Tina Turner abeslari estatu batuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1951an Txitxolina Hungarian jaio eta Italian karrera egin zuen porno aktore politikari eta abeslaria jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur azaroaren 26 ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Koronavirus pasaportea larunbat honetatik aintzinera ezarriko da Nafarroan. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak berretsi ondoren. Iruñako udal batza udaletxearen aurrean bildu da emakume eta nesken aurkako indarkeriak desagerraraztea aldarrikatzeko. Elizondon goizean elkartaratzea eta manifestazioa Ilunabarrean egin ziren emakumeen aurkako indarkeria desagerraraztea aldarrikatzeko. Elizak inmatrikulatutako komunalak berreskuratzeko tenorea dela adierazi du ondarearen defensarako plataformak. Ireki dira ibilgailuen eta oinezkoen zirkulaziorako Hego Txantreako bideak eta urbanizazio berria Donejoake bideko parkea izanen denaren mugan. Eduardo Santosek eskubidearen erabilera antisoziala bertan bera uzteko eskatu die banketxeei. Euriari aurre eginez ospatu dira udazkeneko Lesakako feriak. Urtebete falta denean egin dute Tafallako Garcés de los Fayos ikastolako Nafarra oinez jaialdiaren aurkezpena. Nafarroko bersolari txapelketako finala azaroaren 28an igandearekin Iruñako Anaitasuna kiroldegian egingo da. Sarrerak eskuragarri daude elkarteko web orrian. Errepasatu dezagun asteburu hontako agenda. Gaur arratsaldeko 5:00 haurrentzako zinea izanen da Txantreako Salestarretan Keriti ipuinen etxea filmarekin. Beranduago 7:00 Katakraken Eduardo Galeanok Latinoamerikaren zain urratuak liburua aurkeztuko du. Horretaz gain, gaur ere baina arratsaldeko 8:00 Roland Garcés eta Bandatzek haien azkeneko diska aurkeztuko dute antzerki eskolan 5 euroko sarreraren truke. Eta ordu berean arratsaldeko 8:00 aurrera Kerobiaren kontzertua izanen da Baluarten. Bihar bestalde goizeko 12:00 karrika dantza zikloa ospatuko dute zentralen. Bihar arratsaldean aldiz, 5:00 Atarrabiako kulturetxean aurrentzako zinema egongo da Axel heroi txikia pelikularekin. Igandera pasaz, arratsaldeko 5:00 Nafarroako bertsolari txapelketako finala burutuko da Anaitasunan, eta sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Beranduago, 6:00 Zizur Nagusiko kulturetxean Zirika zirkusen hemendikara antzerkia izanen da. Eta agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 7:00 Atzerrian lurra garratz antzerkia eskainiko dute Berriozargo entzunaretoan 5 euroko sarrerarekin. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak COVID pasaportearen abala nabarmentzen du. Diskoteketan 60 pertsona baino gehiagoko jatetxeetan eta kontzertuetan eskatuko dena. Argazkian, Iruña morez erakusten du indarkeria matxistaren aurka. Horretaz gain, Parlamentu Nafarrak Navarra sumaren enmienda baztertzen duela jakinarazten du azalonek. Baita, Sánchezek 2022ko aurrekontuak aurrera atera dituela ere, 11 partiduren abalarekin. Bestalde, Volkswagen Nafarroak 2022an beste ERTE bat aplikatuko duela jasotzen du, piezarik ez dagoelako. Gaia aldatuz, 400 metrora aurre ikusten den elurrak A15 izteko arriskua dakarrela ere gogorarazten du Notiziasek. Eta bukatzeko, lakuntzak 2022 urte gatazkatsua izango dela diola jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara.
2022ko lehen hiruhilekoan 5 eta 11 urte bitarteko 59.000 haur nafarrentzat txertoa iritsiko dela dio titularrak. Argazkiaren bidez, bihartik aurrera COVID pasaportearen erabilera hasiko dela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroan ikasturte honetan lanaldi jarraitua mantentzea aurreikusten dela aipatzen du. Bestalde, asteburuko denboraleak A15 ixteko mehatxua egiten duela nabarmentzen du. Eta azkenik, osasunan Juan Cruzen aldaketa azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak aho batez egindako indarkeria matxistarik gabeko bizitza baten eskakizuna nabarmentzen du. Bestalde, bihartik abendura 7 bitartean, Nafarroan COVID pasaportea beharko dela jakinarazten du. Horretaz gain, Aizpuruaren deklarazioak jasotzen ditu gaurko azalean, esanez, bilduetarrek jendearen bizitza hobetzen dutela. Eta bukatzeko, apaiz kartzelaz, apaiz antifasistez hautsitako isilaneaz aritzen da egunkari hau. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Albiste nagusiak indarkeria matxista erauzteko deia azpimarratzen du. Horretaz gain, Hego Euskal Herrian aurrei ere txertoa jartzen hasiko direla jakinarazten du. Gaia aldatuz, berriz elako idazkari nagusia hautatu berritan, Michel Lakuntza konfrontaziorako prest dela nabarmentzen du. Bestalde, EHUko errektore ordea den Fernando Tapiari ere tartea eskaintzen dio azalonek. Amaitzeko, Europa Ligan aurrera egiteko, Realak anoetan PSV-ri irabazi egin beharko diola gogorarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia COVID ziurtagiriak baimen judiziala jaso duela da. Bestalde, langileak segurantza sozialean inskribatu gabe edukitzeagatik, Iruñeko 13 ostaturi espedientea ireki dietela jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, Euskal Herria Bilduk aldaketa klimatikoaren legeari anbizioa gehitzeko 123 zuzenketa aurkeztu dituela aipatzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur ostirala euri kontuekin jarraituko dugu. Hala ere, ez du aurreko egunetan bezain beste euri egingo. Giroa goibela izango da eta tarteka prezipitazioa egingo du, bereziki ipar partean. Goizean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean mendebal osagaira egingo du. Zenbait lekutan zakar ibiliko da, bereziki kostaldetik hurbil eta Ebro ibarrean. Elurkota 1000-1200 metro inguruan egongo da. Egunaren amaieran igo egingo da eta 1300-1500 metro inguruan egongo da. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Bihar larun batean negu giroa izango dugu. Euria barra-barra egingo du, batez ere ipar partean. Gainera trumoiekaitzak izan daitezke eta txingorra egin dezake, bereziki egunaren bigarren zatian. Horretaz gain, mendebaldeko haizea oso zakar ibiliko da. Kostaldean temperatura maksimoak 8-9 gradu ingurukoak izango dira, eta barnealdean 5-6 graduren bueltan geldituko dira. Elurkota jeisten joango da. Goizean 700-500 metro inguruan egongo da, eta egunaren bigarren zatian 500-400 metro inguruan. Eta igandean, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Kantauri surialdean, goian behean egingo du euria, bereziki egunaren lehen zatian trumoiekaitzak izan daitezke, eta txingorra bota dezake. Ipar mendebaldeko haizea oso zakar ibiliko da, eta temperatura pixka bat gehiago jaitsiko da. Goizaldean eta goizean goiz, elurkota 500-400 metro inguruan egongo da. Gero, azkar igoko da eta gauean 1000-1100 metro inguruan egongo da. Orain, ELA sindikatutik Imanol Pascual etorri da gure platora. Kaixo, Imanol. Kaixo. Zer moduz? Ongi, oso ongi, bai. Aspaldiko parte, ez da Bai, platoan, denbora luze etorri gabe, baina beti prest eta pozik zuekin egotea. Indartxu. Bai. Bueno, gaurkoan pixkat komentatzera gatoz, ez? Zuek ELAtik 2022ko aurrekontuen inguruan duzuen iritzia edo egin duzuen valorazioa, ez? Bai, guretzat irakurketa kritikoa egiten dugu aurrekontuei buruz, uste dugulako aurkeztu behar diren edo onartu behar diren aurrekontuak ez dituela Nafarroan dauden behar sozialei aurre egiten. Hor, gogoratu behar dugu, badago guretzat definitua den elementua da,
2021ko irailean Nafarroako gobernuak adostu zuen Madrilekin, estatuarekin, Pedro Sánchezekin, adostu zuen hemengo Nafarroako defizita 2022ko urteari begira izango litzatekeela 0,9%. Hori da Nafarroako defizit tasa. Eta horrek baldintzatzen du aurrekontu guztia. Are gehiago kontutan izan da, Nafar gobernu honek behin eta berriz azpimarratu dela ez duela inongo asmorik erreforma fiskal bat egitea. Orduan, baldin daukagu gobernu batek erreforma fiskal bati egiteari uko egiten baldin badio, eta bestetik adosten baldin badu Madrilekin 0,9ko defizita, horren ondorioa da aurrekontu hauek ez direla nahikoak izango Nafarroan dauden hainbat eta hainbat behar sozialei aurre egiteko. Zeintzuk izango lirateke utziko dituen, ez, gabezia nagusiak? Batez ere, badago arazo bat gastuarekin. Hor badago elementu bat, guretzat oso esanguratsua dena da, Nafar gobernuak aurreikusi du 2022. Urtean osasungintzara bideratzea barne produktu gordinaren 5,5%. Hori alderatzen baldin badugu 2021ko zenbat bideratu zuen, 2021. Urtean bideratu zuen barne produktu gordinaren 5,8%. Eta asmoa da orain 5,5. Eta hori guretzat erabat ulertezina da ikusita ere ze gabezi daude Nafarroako osasungintzan. Badaukagu hor lehen arreta erat kolapsutata dago, itxaron zerrendak hori hasten dira hilabetero, badakigu ze gabezia dauden atentzio edo arreta psikologikoan, psikologo batekin egoteko osasun bidean, eta hori guztia gala izan da, Nafar gobernu honek honen asmoa izatea osasungintzara bideratzen duen dirua murriztea, guretzat ulertezina eta badirudi pandemiatik ez dutela irakurketa egokirik egin, zeren azkenean pandemiak areagotu dena edo maigaratu dena da ze gabezi dauden zerbitzu publikoetan eta zer beharrezkoa den horiek indartzea, eta bestalde dauzkagu aurrekontu hauek justo kontrako norabidean dihoaztela. Agian ez, pentsatuz pandemia amaituko dela edo eta... Bai, baina pandemia ez dakigu, hori auskalo, baina osasunbideak dauzkan gabeziak pandemiaren aurretik ere hor zeuden. Agian areagotu dira edo evidenteagoa eginda dauden gabeziak, baina lehen arretaren egoera edo ze behin-behinekotasun tasa dagoen osasunbidean, itxaron zerrenden arazoak hori aurretik zegoen. Eta behar duguna da, Nafar gobernu honek osasunbidea diru gehiago bideratzea. Hor egiten dugu, guri gustatzen zaigun, askotan egiten dugun alderaketa edo ariketa da, alderatzea zenbat bideratzen du Nafar gobernu honek osasunbideara edo hezkuntzara, alderatzea Europar Batasunen bataz bestekoarekin. Eta hor, agerian geratzen da, Nafar gobernuak bideratu beharko dituzkera 2.000 milioi euro gehiago bai osasunbideara eta bai eta hezkuntzara parekatzeko Europar Batasunan egiten ari denarekin. Eta hori, bai, norabidea hortik, bai, desberdintasun handia dago eta horren ondorioa da komentatu duguna. Eta horretarako zuen ustez beti ere reforma fiskala izango litzateke tresna nagusia? Azken finean gu askotan azpimarratzen dugu, baina Nafarroan daukagun fiskalitatea ez nahikoa eta bidegabea da. Ez nahikoa da diru gutxi biltzen delako, Nafarro gobernuak diru gutxi biltzen delako, eta bestetik bidegabea da, zeren batez ere langileak da ordaintzen duguna. Eta hor ikusten dugu enpresek, ikusten baldin badugu zenbat diru jasotzen den sozietateen gaineko zergaren bitartez, urtez urte gero eta gutxiago jasotzen da sozietateen gaineko zerga horren bitartez. Eta batez ere langileek pairatzen ditugun fiskalitate hori, ez? Eta gure ustez horri buelta eman behar zaio bai ala bai egoera honi irtenbide sozial bat emateko. Orduan, hurrengo urtean langileen egoera nolakoa izango da orokorrean? Hurrengo urteari begira, hor baude momentu honetan Madrilen negoziatzen ari diren bi mehatxu daude eta horrek baldintzatuko du hurrengo belaunaldietako langileen egoera. Hor bi erreforma daude Madrilen orain negoziatzen, bai lan erreforma eta bai pentsioen erreforma, eta errealitatea da gaur egun Madrilgo Kongresuan dagoen aritmetika edo alderdi politikoen ezberdin daukaten pisua, PSOE eta Unidas Podemosen gobernuak aurrera atera ahal izateko bi reforma horiek, bai pentsioen erreforma eta bai lan erreforma, beharrezkoa dute Nafarroako eta Euskal Herriko alderdien bozkak.
Hor, bai EAJ eta bai Bildu eta baita ere geroa bai, ezinbestekoak dira Madrilen gehiengoak osatzeko. Eta lege horiek gehiengoak behar dituztenez, gure eskaera eta gure exigentzia da Euskal Herriko alderdiei murrizketa horiei aurre egitea eta bere bozka kontra ematea. Orduan ikusi beharko da, ez? Bai, urrengo hilabeteetan hor aurten edo pandemia dela eta Europa mailan Europa funtsei garrantzia handia eman zaie eta denborak erakutsi duena da Europak funtsa diru hori Europatik jasotzeko Europak exigitzen dituela, hori baldintzatzen ditu bai pentsioen erreforma eta baita ere lan erreforma hori egotea. Orduan, urrengo asteetan Madrilen egingo diren bozkak eta erabaki horrak izango dira eta gure asmoa eta gure ahalmena da bozkaketa horiek baldintzatzea. Horretarako mobilizazioak egin ditugu eta besteak beste urrengo asteazkenean abenduaren batan manifestazio bat egingo dugu hemen Iruñean, ELA, LAB, ESK, CGT eta hainbat eragile sozial egingo dugu manifestazio bat eskatuz hemengo alderdi politikoi murrizketa horien kontra bozkatzea. Orduan, murrizketa sozialak ez, aurre ikusten dira, aipatu dugu ja osasun gintzan ez, bideratuko den dirua edo murritzagoa izango dela, eta beste seinal horretan ere izanen dira. Bai, batez ere, bai pentsioen eta bai lan erreformen eremuan guk uste dugu hor etorriko direla, etor daitezkela murrizketak eta errealitatea da hori baldintzatzeko aukera daukagula. Eta hori da, kongresuan dagoen alderdi politikoen jasotako bozkak eta eskainoen arabera, horrek aukera bat ematen digu Euskal Herriko langilei bozkak eta horiek baldintzatzeko eta hori ekingo diogu. Dena den zuek kritikoak izan zarete Nafarroako kasuan ez, zenbait partidu politikok PSN-ren aurrekontu hauei babesa eman izana. Bai, egia da, Nafarroako errealitatea kezkagarria da ezkerreko ikuspuntu batetik, ez? Hor, gizartearen eraldaketa defendatzen dugun eragileentzat momentu kezkagarria da, zergatik esaten dugu hori. Azken finean, orain dela 6 urte UPN gobernutik, 6 urte gari dira UPN gobernutik atera zenetik, eta bai oraingo gobernua PSNek lideratutakoa, eta baita ere aurrekoa geroa baik lideratuta, gauzak norabidea guk uste dugu ez dela aldatu, zergatik esaten dugu hori. Azkenean, ikusten dugu 6 urte eta gero mantentzen dela fiskalitate berdina, lehen aipatugun fiskalitate bidegabe mantentzen da abiadura handiko trenaren eraikuntza, mantentzen da baita ere beste azpiegituren aldeko apostua eta gobernu honek, PSN lideratuko gobernu honek, gainera bi elementu berri sartu ditu dela batetik. Euskararen politiketan murrizketak egitea, ikusi behar da funtzio publikarako oposeketan gertatzen dena, ez? UPN-ren garain baino okerragoa dela, hori Nafar gobernu honek egiten ahalbidetzen ari du, eta bestetik baita ere Nafar gobernu honek egiten duena eta aurrekontu honen berrikuntza bakarra esango genezake da, berriro ere UGT komisioez eta patronaren finantziazioa ahalbidetzen dutela aurrekontuen bitartez. Hori aurrekontuetan ez zegoen oraingoan bai. Orduan, guzti hori lapikoan sartzen baldin badugu, Euskararen erasoak, berriro ere, elkarrizketa sozialari men egin, abiadura handiko trena, fiskalitate berdina, guzti hori lapikoan sartzen dugu eta ikusten dugu nola parlamentuan horren aurrean ez dagoela oposiziorik. Oposizio bakarra egiten ari du Navarra Sumak, eta ez aipatu ditudan ikuspuntutik, ez da gotxiago horki ere, baina hori da bakarrik Navarra Sumak egiten ari du oposizioa Nafargo honi. Ikusten dugu nola Podemos gobernuaren barruan babesa ematen diote, ikusten dugu izquierda-ezkerra eta baita ere EH Bilduk ahalbidetzen ari dutela egoera hau, azken finean onartzen baldin badira mahai gainean dauden aurrekontu horiek eta imaginatzen da baietz, EH Bildurekin akordio batetara iristen baldin badira, 6 urte ugari dira, 6 aurrekontu onartu dira Nafar gobernu honi eta norabidea ez da horren beste aldatu. Eta hortik dator gure kezka, guk uste dugu ezkerreko alderdiei exigentzia puntua beste toki batean kokatu behar dugula, eta azkenean kalean eta lantokietan egiten ditugun aldarrikapenak beraien bitartez gauzatu behar ditugu politikan eta instituzioetan, eta hori momentu horretan
ez dugu ikusten eta gogorra izaten ari da. Orduan uste duzu baldintza gehiago exigitu beharko lituzketela ezkerreko partidu hauek kasu honetan? Guk esaten duguna da, azkenean gauzak etorkizunera begira, eta hor askotan hitz egiten da, ez nola badago arriskua eta Nafarroan ere, Navarra Suma Berrio ere bueltatzea, eta eskuina ere bueltatzea, eta Madrilen ez, eta ultraeskuinaren, eta gure ustez hori ez gertatzeko berme nagusia da gauzak benetan aldatzea. Eta hemen Nafarroan ondorioztatzen baldin badugu 6 urte geroago gauzak ez dira horren beste aldatu, hori ere langileengan eta jendearengan etsipen puntu bat sortarazi dezake. Eta horrek eskuinarentzat ere aukera izan daiteke, ez, etsipen hori gizartean zabaltzearena. Horregatik guk uste dugu ezkerrak instituzioera iristen direnean egin behar dutela gauzak benetan aldatu. Konstiente gara eta badakigu ze zailtasun daude eta badakigu ere zenbat parlamentari Euskal Alderdi bakoitzak, eta badakigu orekak ez direla errazak, baina exigentzia puntu ezberdina izan behar da. Eta ondorioztatzen duguna gauzak horren gutxi aldatzea 6 urte eta gero oso gogorra da, eta guretzat hori ezinbestekoa da gauzak benetan aldatzea, aldaketa hori ez, aurreko gobernua izan zen gobierno del cambio, ez, Benta Berri azpimarratzen zen, eta horrek printzipioz jarraitasuna ematen zion, eta aldaketa gauzatu behar da, hori da gure exigentzia. Orduan asko ez, hitzetan edo gelditzen da? Bai, eta gero, guretzat orain aztertzen baldin badugu momentu honetan, azaroaren 6-an akordio batetara hitz zen Nafar gobernua EH Bildurekin aurrekontuak onartzeko. Hor sinatu zuten eta publiko zuten 14 herrialdeetako akordio bat. Eta horren akordioaren edukia irakurtzen baldin badugu, batez ere hasierako partean, bi agente, bai Nafar gobernuak eta bai EH Bilduk berresten dute, hor gainera EH jartzen dute, berresten dute hori, ingurumenarekiko konpromesua eta fiskalitatea birpentsatzeko konpromesua. Hori da, literalki azpimarratzen dena. Eta guretzat, hori ez da egia, hori ez dator bat errealitatearekin. Orduan, kasu honetan EH Bilduk onartzea gobernuari edo idatzez jartzea gobernu honek badaukala ingurumenarekiko konpromesu bat, abiadura handiko trena bultzatzen ari duenean, guretzat erabat kontrajarria da. Eta guretzat akats bat da horrelako adierazpenak, zeren jendea despistatzeko laguntzen du. Eta berdina gertatzen da, akordio horretan, komentatu den bezala, aipatzen den beste idea bat eta berresten dira sinatzaileak edukin horretan da, konpromesua daukatela, bai Nafarroa gobernuak eta bai EH Bilduk fiskalitatea birpentsatzeko konpromesua daukala. Eta hori ez dator bat errealitatearekin. Nafar gobernu honek behin eta berriz esan du, bai esan du Maria Txibitek. Bai, osasun barkatu ez. Elmasai dela Ogasuneko kontseilaria eta bozeramailea Javier Remirezek behin eta berriz azpimarratzen dute zergak ukitzeko momentua ez dela. Eta enpresei zergak ez zailego behar. Hori zoritxarrez etengabe esaten dute. Berdin du krisi egoeran, edo hazkunde egoeran, edo Europako funtsak direla medio, idea hori azpimarratzen dute. Eta Nafarroa eta gobernuan daudenetik, PSN-ek behin eta berriz azpimarratu eta horretan ez PSN bakarrik, baita ere geroa baik argi utzi du behin eta berriz, bai geroa eta bai PSN-ek enpresei zergak ez zailego behar. Eta errealitate hori izan da, EH Bilduk sinatzea dokumentuak, non onartzen dio Nafar gobernuari fiskalitatea birpentsatzeko asmoa daukala, hori egia ez izateaz aparte, uste dugu akats bat dela, zeren jendea gizartea despitzatzen duen elementu bat da. Guretzat askoz ere zintzoagoa da esatea hor daude ezberdintasunak, fiskalitatean ikuspuntu berdina daukagu, uste dugu hori zintzoagoa dela eta eraginkoa dela kontrakoa egitea baino. Orduan datorren urtea pixka gogorra aurre ikusten da? Osea, gogorra, a ber, egia da errealitatea da daukagun errealitatea, ez, eta ikusten dugu zein den enpresetan egoera, eta orain KPI-aren ere nola agon, eta baina bestaldere aukerak zabaltzen dira. Orain Europako funtsen etorrera, uste dugu, aukera bat dela Europako funtsa horiek kuestionatzeko eta indartzeko eta zabaltzeko jendearengan Europatik datorrena neoliberalismo hutsa dela.
Europar Batasunak esan du, gure dirua nahi baldin baduzue, murrizketak, bai pentsioetan eta bai lan baldintzetan. Orduan ere hori aukera da, eta Nafarroan daukagun aukera, hor Navarra suma UPN gero eta irrelevantagoak dira Nafarroan. Hori aukera bat da. Aukera izan behar da hori benetan gauzak aldatzeko, ez? Orduan gauza hori heldu behar dugu, eta zentzu horretan gu sindikatu bat garen heinean gure lehentasuna izan behar da lan-zentroak eta kaleak aktibatzea. Eta horren inguruan errealitatea eta gertatzen ari dena guretzat ere aukera bilakatu behar dugu, hori langileak aktibatzeko. Langileak aktibatzeko ez, eta orduan politikari exigitzeko. Hori bai, azken finean, azpimarratu dugu ez, aurretik ere, baina guk behar duguna da instituzioetan egotea alderdi politikoak gure aldarrikapenak instituzioetara eramaten dutena, ez? Eta horri begira, hori baldintzatzeari begira, hori da egin behar duguna. Eta horregatik esaten dugu ez, lan-zentroak aktibatzen eta kaleak aktibatzen. Lan-zentroak aktibatzen behar ditugu enpresei aurre egiteko, enpresa jarraitzen dute zeuden toki berdinean, aseezinak dira, zentzu horretan enpresak, eta hor, bai, hitzarmen bat negoziatzen dugunean, bai enpresa handi batean edo bai enpresa txiki batean. Sektore bateko baitari hitzarmen sektoriala negoziatzen dugun bakoitzean, egin behar duguna da langileak antolatu eta langileak indartu, bai instituzioak baldintzatzeko eta baita ere beren lan-zentroen errealitatea eta beren hitzarmenak hobeak izateko. Orain Nafarroan badago beste esparru edo beste hitzarmen askoren artean, baina badago bat igual bereziki aipatu nahi duguna da hirugarren adineko sare egoitzetako hitzarmena. Nafarroan ez dago hitzarmenik, Nafarroako residentzietan, saretxeetan lan egiten duten langilei, batez ere emakumeak direnak, aplikatzen zaie hitzarmen estatal bat, oso baldintza kaskarra daukana, eta hemen Nafarroan daukagu aukera Nafarroako lehen hitzarmena sortzeko. Eta egin ditugu hainbat mobilizazio eta horrengo hilabeteetan gure asmoa da mobilizazio horiek grebaetara bilakatzea eta saretxeak grebak egitea lortzeko bere lan baldintzak hobetzeko. Orduan baduzu ez, lan asko orain eta hildo desberdinetatik. Bai, egia da hor badaude hildo ezberdinak eta garrantzitsua guztiak eta kostatuko zaizkigunak hori da, baina badakigu gauzak ez dira erraza izango eta lan zentroak antolatzeko agian ez da nahiko izango, baina ezinbestekoa bai izango da. Daukagun egoerari aurre egiteko, bai lan zentroak eta bai kaleak aktiboak egotea, hori ezinbestekoa izango da egoerari buelta emateko. Protestak datoz, ez? Bai, egin ditugu elan ja urriaren 24an egin genuen manifestazio bat, hemen Iruñean, aldarrikapen garbi batekin, eta da, lehen komentatu duen bezala, Euskal Herriko alderdi politikoei kontrako botoa ematea, Madridetik murrizketak etortzen baldin badera. Hori da, aldarrikapen urriaren 24an egin genuen manifestazioa, aurrekoan azaroaren 13an pentsionisten mugimenduarekin batera manifestazioa egin genuen Iruñean, eta aurrengo asteazkenean, abenduaren batan, goizeko 11etan egingo dugu manifestazioa Nafarroako patronaretik abiatuta, bai ELA eta bai beste sindikatuak, komentatu duen bezala LAB, PSK, CGT, eta IRU, eta baita ere hainbat mugimendu sozial egingo dugu manifestazio hori goizeko 11etan, eta gero arratsaldeetan egingo dugu Nafarroa osoan, bai egingo dugu Tuteran, egingo dugu Lizarran, Tafallan, Altsasun, Donesteben, egingo dugu mobilizazio ezberdinak, eta hor aukera eta apostua da, lehen komentatu egun bezala, kaleak aktibatzea. Ez dakitez, amaitzeko, zerbait faltatu izan den horrela garrantzitsua esateko? Ez, nik esango nuke atera direla, guretzat garrantzitsuak diren elementuak atera direla. Bueno, orduan agian hemen utziko dugu, ezta? Vale. Bota duzu hor gonbitea manifestaziorako. Hoize da, bai, asteazkenean, abenduaren batan 11etan Nafarroako patronaletik, eta Iruñera goizean hurbildu ez daiteken guztiontzat, ahal dituko dugu baita ere mobilizazio ezberdinak Nafarroako hainbat herritan arratsaldez. Primeran, mila esker, etortzeagatik eta ongi joan dadia guztia. Seguru izango ditugula, albiste gehiago. Ziur bait, venga, horrengoan arte, eskerrik asko.
Udalerrietako albistetara pasako gara. Atarrabian, Ripako sarraskian eraildako herriko 16 bizilagunen 85. urteurrena gogoratuko dute bihar. Eraildako bizilagunei oroitzapen eta omenaldi ekitaldia eginen zaizkie goizeko 12etan Ilerrian, eta ondoren herriko kaleetan barna tropezonesen erreposizioa eginen da. Bestalde, San Andres eguneko ekitaldiak iragarri dituzte udaletik. Igandean, Dianak konpartsaren irteera eta musika bandaren kontzertua izanen dira besteak beste. Eta datorren asteartean, Dianak, aurparkeak, meza, bazkaria, omenaldiak, konpartsa, txaranga, txokolatada eta zezenzuzkoa. Hala ere, programazio osoa eta ordutegiak online kontsulta daitezke. Gai aldatuz, familia harrerari buruzko informazio topaketa eginen dute azaroaren 27an Larunbata kulturetxean. Nafarroako gobernuak Ereitegi Fundazioaren aholkularitzapean proiektu bat jarri du abian egoitza baliabideetan bizi diren adingabeak hartuko dituzten familiak bilatzeko. Nafarroako Foru Komunitatean adingabe asko daude tutoretzapeko zentroetan, eta hainbat arrazoirengatik ezin dute familia bizitzaz gozatu. Familia harrera proiektu honek, asteburuetan oporretan edo denbora luzez, mutilekin denbora pasatzen duten pertsonak aurkitzea du helburu, familia bakoitzaren aukeran eta prestautasunaren arabera. Gainera, Atarrabiak berriro ere 130ko bonoak eskainiko ditu tokiko kontsumoa sustatzeko. Bonuen salmenta abenduaren 6tik urtarrilaren 6ra egongo da erabilgarri. Aurreko bonu kanpainan interesa zuten establezimenduek aurkeztutako eskaerez gain, deialdiaren oinarrietan ezarritako baldintzak betetzen dituzten inskripzio berriak ere sartu ahal izango dira. Izen ematea egoitza elektronikoaren bidez egin behar da, edo aurrez aurre herritarrak artatzeko bulegoan. Agendari dagokionez, gaur Kompositoras Maestras kontzertua egonen da kulturetxean arratsaldeko 8etan 9 euroko sarrerarekin. Musika maisu maistrak musikagileen arizko orkestrarako obrez osaturiko programa bat da. Beren garaietan lekua egiteko zailtasunak izan arren bizitza musikari eskaintzaren aldeko apustua egin zuten 6 emakumeri omenaldia egiten diena. Bihar bestalde aurrentzako zinema saioa izanen da Axel Heroi Txikia filmarekin arratsaldeko 5etan eta euro bateko sarrerarekin. Eta Atarrabiarekin amaitzeko, igandean Antonia antzerkia izanen da 7:30etan 5 euroko sarrerarekin. Zizur Nagusiko Udalak 2022 urteko udal egutegia sortzeko argazki lehiaketaren lehenengo edizioa jarri du martxan. 16 urte edo gehiagoko pertsonek argazkiak azaroaren 29tik abenduaren 12ra bidaltzeko aukera izango dute. Bestalde, abenduaren 16tik 19ra Gabonetako padel txapelketa ospatuko dute Zizur Nagusiko kirol instalazioetan, gizoin zein emakumeen kategorian. Abonatutako pertsonek izango dute parte hartzeko aukera, 10 euro ordainduta pertsonako. Eta izen ematea, instalazioetako atezaintzan egin daiteke abenduaren 10ko 8ak arte, edo plazak amaitu arte. Horretaz gain, aurtengo Gabonetan ere hiri jarduerez gozatzeko aukera izanen da abenduaren 27tik 31ra eta urtarrilaren 3tik 7ira. Jarduerak haur hezkuntzako lehenengo mailatik lehen hezkuntzako 6. mailara bitarteko aurrei zuzenduak daude, eta izen ematea abenduaren 10ra arte egin daiteke telefonoz. Iruñeko udalbatza udaletxearen aurrean bildu da emakume eta nesken aurkako indarkeriak desagertaraztea aldarrikatzeko. Udalak kanpaina bat prestatu du eremu publikoan hausnarketa sustatzeko, batez ere gazteei zuzendua. Udalaren ordezkarien aurrean, esaldi bat lurrean, etxera bidean libre izan nahi dute zausart, izan ere, aurtengo sentsibilizazio kanpainaren barruan berriz ere, aske ni beti aske lelopean, udalak 10 esaldia hautatu ditu, zeinek egunotan, hainbat euskarriren bidez, herritarrei gogoraraziko baitie eta bereziki gazteei, emakumeen kontrako indarkeria egunerokoan ematen dela. Udalaren kanpaina sentsibilizazio ekintza bat da, kalean bertan gaztelania zein euskaraz jarritako mezuen bidez, eta hiriko institutuen inguruan eta gazteak gehien egoten diren hiriko eremuetan garatzen da. Ekimen honekin batera, udalak data honen inguruan jarduera multzo bat antolatu du azaroaren 30ra bitarte, gehienak Gaztediaren etxean.
orain Txantreako auzo ekimeneko kide den Virginia Albira etorri da gure platora. Kaixo, Virginia. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi. Bueno, etorri zinen azkeneko aldian, ez? Zonalde urdinari buruz aritu ginen pixkatizketan, eta justo bilera bat izan behar zenuten udalekoekin. Eta, bueno, pasada denboratxo bat, Bai, ez? bai, bilera horiek oso politak izan dira, oso politak izan dira, bai, ez da, oza, pues, bueno, pues, Navarra Sumarekin hitz egin genuenean, pues, espero genuena, baina sozialistekin hitz egin genuenean, jarrera oso desatsegin izan zen, oso bortitza, oso gaizki tratatu gintuzten, eta ez gu, ez ginen gu auzaren arduraduna ginen, ordezkariak, ez? Orduan ez da gu, auzoa da, eta baina beraiek ez dut hori kontutan hartu. Baina gu jarraitu dugu lanean, jarraitu dugu aurrera, eta horretan ari gara. Jarraitzen duzu. Bai. Gainera, bueno, ere ez, jasotzen duten autokarabana parke bat egin nahi zutenaren albiste hori, orduan gauza bat gehiago ez gehitu da. Bai, klaro, udalak dio, Navarra Sumak dio, horrek ez duela zerikusirik zonalde urdinarekin, baina gau, hori hartzeko arrazoi bat, omen da, hori ez dela okupatzen. Ia dagoela hor, orduan guk esaten duguna da, orduan zergatik jarri duzu zonalde urdina, kasu horretan Laranja, ze zentzu dauka horrek. Gaineran, ez, hori alde horretatik ikusita, gero badaude beste alde batzuk, ez, arriskua eta hor sortzen dena, ez, azkenean hor daude badago instituto bat eta lehen hezkuntzako zentro bat. Aurrak, gazteak pasatzen dira hortik, arriskua sortzen da, egin nahi duten moduan arriskua sortzen da, horretarako zuzendariak igo ziren hitz egitera, bizilagunek ere hitz egin zuten, azkenean horren atzean dagoena da, zentro horiek, baina ez dago gehiagorik, orduan autokarabanek muga handia egiten dute eta autokarabana dauden tokietan lapurketak egoten dira, orduan ez da tokia proposa, ez da toki egokia, ez dute, nik uste ez dakit ezagutzen zuten tokia. Osea, beraiekin bildu ginenean, beraiek esaten zutena zen, ez zutela kontutan hartu gazte eta horrendako dagoen arrisku hori. Eta esaten zu, nolatan, hau egin duzu eta ez duzu hau kontutan hartu, ez zarete konturatu hemen institutoa dagoela eta lehen hezkuntzako zentro bat, gauzak egiten ari dira, pues pentsatu gabe, hemen ez dago kotxerik, venga, hemen aparkalekua. Eta orduan, zergatik dago zonalde urdina hemen jarrita. Dena, bai, kontraesan izugarriak dira guztiak, baina bat bestearen atzean. Eta momentu honetan zein da egoera, bi gaiekiko, bai karabanena eta bai zonalde urdinarena? Autokarabanekin, lehendakaritza batzordean, gainontzeko alderdiek kontra egin zuten. Beraiek eskatzen zutena zen txostena. Txosten bat, eta bai, hori irakurri nahi dugu zergatik pentsatu duzuen hemen egin. Baina txostenik ez dago, ez da agertu, ez? Orduan, nahiko gogorra izan zen lehendakaritza batzorde hori, Labairu jaunak gezurrak bota zituen bat bestearen atzean, plataformaren kontra jo zuen, baina bueno, berdin dio. Ez duzu eragin horrek. Ez, arazo larriena da, berak esan zuela, zuzendaritza taldeek esan zutela gugatik joan zirela kejatzera, gu beraien atzean egon ginela, ez bultzatzen. Eta hori ez da bat ere egia, esan dezakegu ia kontrakoa izan zela, elkartu ginela, kexa horretan elkartu ginela. Orduan zuzendaritza taldeak oso zerre daudela, Labairu jaunarekin hori esatagatik, eragina beraientzat izan daiteke, eta honorian daiteke eta esan baina honan. Orduan zuek, mesedez, seriotasun pixka bat, zuzendaritza taldea dela, zertan ari gara. Beraiek erabakitzen aldute oso ongi zer nahi duten eta zer behar duten beraien ikasleek. Ez gaituzte behar, Orduan hori nahiko gogorra izan zen, bere aldetik, Labairu jaunaren aldetik. Eta momentuz, beraiek esan dute, aztertu behar dutela. Mundu guztia dago horren kontra, ez da bakarri plataforma, gu beraientzat ez karela deuz. Hango bizilagunak, zentroak, Antxoaingo alkatea ere beraiekin hitz egitera igo zen, tokia proposa etzelako,
Ordan mundu guztia dago horren kontra. Ordan itxiten ari dira, aztertu behar dutela, ez? Suposatzen duguna da, ez dutela ezarriko, baina Ezin da jakin. ezin da jakin. Baina agian zer dabiltza txosten prestatzen edo bilatzen, kasoiren batean dagoen, edo sauguren batek edaman duen, edo ez dakit, baina horri biltzen dira. Horren momentuz gai horrekin lasaiago. Bai, gelditu egin da, behintzat, gelditu egin da. Gure ustez ez dute jarriko, baina denbora utzi behar dute pasatzen, ez? Jendeak pixka bat ahazteko, eta hor da momentu horretan esan dute, bueno, beste toki bat aurkitu dugu, aproposagoa den beste toki bat, ez? Baina, bueno, momentuz hori hor dago, horrela. Eta beste gaia, zonalde urdinarena? Ba hori momento interesgarri batean dago. Plataformak ikerketa soziologiko bat enkargatu zuen, Carlos Vilches jaunak egin zuen, ez dela edonor. Emaitzak espero genituenak dira. Oso onak dira, zonalde urdinaren kontrakoak erabat. Baina batez ere, ia inkesta egin zuten guztie pentsatzen dute udalak auzoarekin hitz egin behar zuela. Eta ez duela egin. Bai. 85% pentsatzen dute hori. Bueno. Bai, portzentai oso altua da. Bai, oso adierazgarria da. Inkesta etxez etxe egin zen, orduan denetarik egon zen, atera, eske oso ongi egina dago inkesta hori, ez? Ez genuen guk egin. Beraiek egin zuten eta beraiek ez dira edonor, ez? Orduan, saiatu gara beste lehendakaritza batzorde batean aurkezten, baina ez digute utzi. Ez digute utzi, ez dute nahi. Ez dute zuekin bildu nahi. Ez dute gurekin bildu nahi, ez dute entzun nahi. Eta ja momentu honetan, nik uste marra gorri bat pasatzen ari direla. Bueno, ja pasa zuten, hasieratik pasa zuten, baina oraingoa da, nolatan, ez diguzue zuekin, hau azaltzen uzten, osea, Carlos Vilches jauna igoko da, hau azaltzera. Ez dago horren atzean arrazoi bat. Benetazko arrazoi bat ez dago. Orduan, beste zea bat bidali diegu, beraiekin alderdi guztiekin elkartzeko banaka, azaltzeko eta beraien konpromisoak jasotzeko. Ez dela plataformak esaten duena, plataforma hor dago auzoak nahi duelako. Auzoak beste gauza bat esan ezkero, plataformak ez zuen deus esanen. Beste gauza batzuetan ibiliko ginen, badaudela txantrean lan egiteko gauza pila bat. Osea, plataforma ez dago bakarrik horretarako, baina momentu honetan bai, ez? Eta hor gaude, auzoak nahi duelako. Ordezkaritza bezala. Bai. Orduan, bildu behar dira gurekin hitz egin eta ez dakit, zerbait pentsatu, zerbait egin. Ez du zentzurik. Orduan, horretan ari gara orain gure inkestarekin toki guztietara joaten, atetan jotzen, bai. Bueno, a ber, zerbait, norbaitek hitz egin nahi duen gurekin, eta ez dakit pentsatu pixka bat, ez dakit. Eta zer espero duzu, ez, emaitza horiekin? Bueno, logikoena gure ustez izango zen dena kentzea, gelditzea eta gauzak hasieratik egitea ongi egina. Eta benetan pentsatzen badute txantrean aparkatzeko arazoak daudela, aztertu zeintzuk diren, noiz eta non gertatzen diren, eta horren arabera ekin. Plataforman ikusten duguna da, arazoak egon daitezkela oso puntualak eta batez ere gauean. Eta konpontzeko moduak ez direla hauek ordaintzeagatik. Ordaintzen ari gara toki berdinean aparkatzeko. Eta beste batzuk ez dute ordaintzeko aukerarik ere, osea, baldintzak dira oso, tarjeta ateratzeko baldintzak oso bereziak dira, oso bitxiak. Bueno, pues, geldituko dugu dena, eta hitz eginen dugu, eta ikusiko dugu zer egin dezakegun. Dauden arazo horiek konpondu behar baldin badira, konpondu behar direla, ea nola, baina hau ez da modua. Gauzak horrela egiten, hitz egin gabe, hau nik nahi dudalako egiten dut. Dirutza ateratzen dugu, guztiok lasai. Deraen atzera egitea oso zaila izango da.
Bueno, beste toki batzuetan eginda, bai, beste herri eta hiri batzuetan eginda, ez? Azkenean gauzak egiten aldira, ez dute funtzionatzen, bueno, pues, jazta, kenduko ditugu eta ikusiko dugu zer egin dezakegun. Baina buru gogorra izatea, baietz, hiri osoan egin behar dela, hiri osoan guztiok berdin izateko. Claro, arrazoi hori Navarra sumak esan da, kosta egiten zaigu lertzea. Auzoak ezberdinak direlako. Eta auzo baten barruan ere zonalde ezberdinak daude. Orduan ezin dugu esan hau guztientzat beharrezkoa ez denean. Hitz egin behar da, eta ikusi behar da, eta aztertu behar da. Hori da, ez eskatzen duzuna hasieratik azkenean. Bai, hau kendu eta eseriko gara hitz egitera. Baina ez gurekin, auzoarekin, osea, auzoko bizilaguna gara. Hitz egin, auzoarekin, eta egin behar den bezalaxe, ez horrela. Gainera, bueno, ez, arazoa badirudi ere pixkat zabaltzen ari dela Iruñerriko beste herritara. Hala dirudi, bai, beste auzo batzuetan, saldu digutena guztiok oso pozik daudela, baina gara agertu da egunkarian, esan duzelain ere, nonbait ez daudela oso pozik, ez? Esan duzelaiko egoera, ez da txantreakoa, zonalde batzuetan, bai ez daukatela aparkatzerik, ez dago, baina beste batzuetan, bai, orduan, hori da ez, komentatzen ari garena, auzoa dena, baina agian hitz egiten baduzu bizilagunekin, ea zer gertatzen den. Errotxapean ere, hor mugitzen ari dira ere, gehiengoa pozik omen dago, baina zonalde batean ez, orduan, mugimendua dago, ez azkenean bada, ez da hainbeste zer egin duten, bada nola egin duten. Hitz egin gabe, kontsultatu gabe, benetan aztertu gabe zer gertatzen den, ez? Eta hori da arazoa. Denean egindakoa ez, eginda dago, hori adibidez ezin da atzera bueltarik eman, ez? Bai, posiblea da, osea, nahi baldin badute, dena da posible, baina ez dute nahi. Horren atzean zer dagoen, arrazoi asko daude, baina txostenik agertzen ez direnean, eskatzen duzunean, ez dizute bidaltzen, baietz, bidaliko dizugu, ez dizute bidaltzen, ez dute zurekin hitz egin nahi, beraiek egin behar zuten lana, beraien mai gainean egina uzten duzunean eta ez dute begiratu nahi, hor ja susmoak pizten dira, Baina atzera egin daiteke, nahi baldin badute, bai, egin daiteke. Beste gauza bat, bada, ea nahi duten ala ez. Orduan, orain ez, zuen hurrengo pausoak zeintzuk izango dira, aipatu duzu ez, inkesta. Inkesta egina dago, orduan alderdiekin elkartzea, lehendakaritza batzordean ez digute uzten, beraien bulegoetan, bai, banan, norbaitek nahi ez badu, ez du gurekin hitz eginen, baina guk emaitzak berdin bidaliko dizkiegu, hori hola izanen da, beraiek izan behar dute, guri ematen ez diguten informazioa, guk beraiei emanen diegu. Orduan, ez dute gero esan, guk ez dakigu deus, ez, badakizue. Beste gauza bat da, jakin nahi duzuen, ala ez, baina badakizue. Orduan, beraiekin elkartuko gara, saiatuko gara konpromezuak ateratzen eta ea zer egin dezakegun, ez hori izanen da, beraien jarreraren arabera ikusiko dugun nondik jarraitzen dugun edo zer egiten dugun, baina espero duguna da, hau mai gainean egon da, konpromezu serio bat, honen inguruan. Eta konpromezu serio horrek zer suposatuko luke? Esaten duguna, gelditu eta hitz egin auzoarekin. Horretarako sozialisten jokaera begiratu beharko genuke eta hor nahiko zaila ikusten dugu, hor daude presupuestoak eta... momentu honetan gainera. Bai. Baina ezin da horrela bizi, esan nahi dute. Ezin da horrela bizi, beraiek esaten dute, sozialistek esaten dute, ezin dutela deus egin, alkataritzak hartutako erabakia delako, bai, baina zuen laguntzarekin. Zuek laguntzen ez baduzue, ez baina presupuestoen barruan zeuden gauza guzti hauek guk ez genekien nola orduan, baietz esan duzue, ezagutzen ez duzuen zerbaiti presupuestoetan dago, baina zuk ez zenekien presupuestoen barruan zegoela, saltza hori, ez? Nahaste borraste. Bai, politikari kontu horiek.
batzuetan nahiko zikina direnak, ez? Bueno, hala ere, ez, zuek saiatuko zarete. Bai, saiatuko gara, eta hitz eginen dugu beraiekin guztiekin, sozialista gainera autokarabanen kontuan beste puntu batean egon ziren, ez? Ordan, bueno, agian hasi dira ikusten guk esaten duguna ez dela gurea, ez auzoko kontua dela, ez? Agian, ez, eta inkesta ikusterakoan, agian, beste perspektiba bat ikusten dute, eta hasten dira beste modu batean jokatzen. Behintzat elkarrizketa. Bai, hori gu beti edonorekin hitz egiteko alde gaude. Beti. Beste gauza da beraiek, ez? Baina gu beti. Eta momentu honetan auzoan ez dakit ze giro dago edo zer dio jendeak? Gertatzen dena da, hau ez da uda. Udan jendeak kalean dago, oporrak eta mugimendu gehiago dago, ez? Baina inkesta egin zen egunean, hurrengo egunetan nabaritzen zela jendeak horretaz hitz egiten zuela eta komentatzen zuela inkestaz, eta oso pozik zegoen jendea ikusten zuelako mugimendua jarraitzen zuela. Orain, edozein tabernan sartzen bazara, norbait izanen da honetaz hitz egiten. Gune urdinari buruz hitz egiten, gaizki. Osea, beti, eske, batzuetan esaten duzu, eske, banoa beste toki batera kafe bat hartzera. Hemen sartzen banaiz, ondokoa badago hitz egiten honetaz. Bueno, baina ongi dago, ez? Ongi dago. Ez ahaztea edo ez ustea. Bai. Eske, ematen du, ez dela deus gertatzen, baina auza hor pil-pilean dago. Ez dago, auzoa ez dago ados, eta eragin handia izaten ari da orduan, mugimendua egon badago. Orduan ikusiko da, ez? Nola bideratzen duzuen, eta... Bai, orain beraien erantzunen zai gaude. Osea, guk pausa eman dugu, beraien erantzunen zai, eta beraiekin bilduta gero ikusiko dugu. Zein izango den hurrengo... Bai, jarraitzen dugu kalean presentzia izaten alden neurrian, bi bide horiek, ez? Azkenean, auzoak ez ahazteko, eta beraiekin... Kontutan izateko, zaien iritziak edo, esateko dutena. Bai. Azkeneko asambladan, zeinkisten datuak aurkezteko, jendearen proposamenak jaso genituen, ez? Eta badaude batzuk egiten aldirenak, beste batzuk ezinezkoak direnak, ez? Baina guztiak jasotzen ditugu eta aztertzen ditugu. Behintzat horretarako gaude, ez? Orduan, baina hori lehenengo pausa da, beraiekin alderdiekin elkartu eta erantzunak jaso, eta horren arabera jarraitu. Oso ongi, ez dakit zerbait faltatu izan den esateko, ala bestela itxaron beharko ditugu, ez? Bai, ea zer esaten diguten orain, ea olentzerorekin batera opariren batek hartzen diguten, eta esaten dute, venga, hitz eginen dugu, ikusiko dugu. Zendaiakin, ez? Bai, hor gaude, esperoan, hor gaude, besoak irekita, bai. Mila esker, Virginia. Etortzeagatik, beste behin. Eta ez, ea hurrengoan beste albiste mota batzuk diren. Ea zerbait politago kontatzen aldugu. Mila esker eta beste bat arte. Bale, beste bat arte. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.